sartzen zaizkio, entzutera usartzen direlei. Besarkatu iluntasuna, bertan erakusten baitu naturak bere potererik zaharrena. Entzun eta haunak beldurtzen dituen indarra menderatzen irakatsiko dizuet. Naturarekin bat egingo dugu bere forma basatienean. Hasta día aquelarrea. Ez utzi ihes egiten, sorgin hauek engainuaren maisuak dira.
azken aukera duzu. Erre infernuan. Inkisizioa 1478an ezarria zen. Etzen auzitegi erlijioso soil bat izan. Kontrol, beldur eta dominazio tresna bat zen. Mendeetan zehar fedearen garbitasuna defendatzearen aitzakian, milaka pertsona jazarri, torturatu eta erail zituzten. Juduak, musulmanak, protestanteak, zientzialariak, pentsalari libreak eta ezarritako dogma zalantzan jartzen zuen edonork makina gupidagabe baten biktima ziren. Familia osoak suntsitu, komunitateak deserrotu eta kulturak isilarazi zituzten. Inkisizioak bizitzak kendu ez ezik, pentsamendu askatasuna eta aurrerapen intelektuala ere ito zituen belaunaldiz belaunaldi. inkisiziora mugatu. Milioikarentzat erosotasun, karitate eta itxaropen iturri izan bada ere, Eliza ankerkeriaren konplize ere izan da.
aurre eginez bakarrik saiestu dezakegu akatsak errepikatzea. Inkisizioa 1834an deuseztatu zen, baina bere itzalak oraindik ere gure gizartean erroturik jarraitzen du.